Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai! Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai! Ai, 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 amak baleki, altxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 la. Matelo, memelo, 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 melon. Matelo iruta, matelo lau, bizigu eta makaiau. Matelo iruta, matelo lau, bizigu eta makaiau. Au, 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 kirikitrau, marrazoak jango alau. Au, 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 kirikitrau, baliak iren txiko alau. La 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 Matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, matelo, memelo, melon. Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Hey! Matelo bost eta matelo sei, beti herrietan beste. Hey! Ei, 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 enbarrebiei, tururu arrosko guztiei. Ei, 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 barrebiei, tururu handi putz guztiei. La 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 la. Matelo, memelo, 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 melon. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Matelo bat eta matelo bi, biak utzura erori. Ai, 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 amak baleki, altxalitzake poliki. Ai, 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 aitak baleki, altxalitzake poliki. La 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 Kaixo kuadrilla, arratsaldeon! Ara, bai doktore etorri zara gaur, Pepitxo. Zer? Makinari uniforme berria erosi duzu ala? Hau, elektrikari uniformea da, buzoa. Politia benetan? Master bat egin berri dut, Moskardon unibertsitatean. Moskardon ez, Pepitxo, Mondragon. Master itzela izan da. Itzakia eta argindarra. Beraz, aditua zara materia horretan? Ze materia eta ze arteria. Ni elektrikaria naiz, elektrikaria. Ja, ikusten da argi daukazula. Bera, tira, demostrazio itzela egin eta geltokia San Mames baino argiago utziko dut. Hona hemen geltokiko argi kutxa. Punta-puntako teknologia. Ongi. Eta hemen eta ez beste inon ikusten duzuen lanpara hau. Lanpara txiripiti flautikoa. Ados. Nire talentu eta jakituriari esker, lanpara honek espazioko zulo beltzak argituko ditu. Jo. Zer txispas
arazotxoren bat? Kable gorria aztu zait. Baina, Pepito, kontu zebili argi kutxa ondatuko duzu. Bueno, nagusi mesedez. Esan dizut master homologatua dudala Fanfarron unibertsitatean. Mondragon. Ja, tira. Zu bai panparria, kalapidade homologatua, begira zer egin duzun. Zulo bez baten erdian utzi gaituzu, argirik gabe. Bai, hori argi dago. Ai, argi dagoena zera da. Triskantza hau ere nik konpondu beharko dudala. Ekarri alikatea mesedez. Masa zara nagusi, ikaragarria, nola lortu duzu? Oso errez, ara, zuk off tekla sakatu duzu, hartaburu horrek, eta argia itzali duzu. Eta nik berriz on tekla sakatu dut argia berriro pizteko, hori da dena hartaburua. Tira, zozketa kutsakarriko dut. Ados, nere buru privilegiatu honek konexio berri bat egin baino lehen. Ai, zaindu buruko konexioa bai gutxi dituzuta. Lagunok zu ez zein tekla sakatuko zenukete, nunbaiteko argia piztu beharko bazerute, Onara, noski, ikusten zu baino azkarragoa dira, Pepito. Ni baino azkarragoa, ez da hemen asko egongo. Ara, Barakaldoko elektrikaria. Ia lagunok argi kontuak alde batera utzi eta gure zozketarekin hasiko gara. Talde gorriarekin nahi zuzen ere, ia ba. Lehengo partaidean orduan. Jaitxu sai, zentor daia bereala. Aupa, Jaitxu! Aupa, txalde hon, Jaitxu, ze moduz? Ondo. Talde gorrian gorriz. Haz esprina bota ezun. Animauta? Bai. Bai, ia ba, talde gorria osatzea guazain. Ia zein dugun bigarren partaidea. Ia ba. Bere izena. Carmele Álava! Aupa, Carmele, azkaleskar! Azkenean, eitzizara, etorri Carmele, etorri lasai. Zer, sorpresa hundi jazta? Bai. Ederki animatuta? Bai. Ederki ba, lagunok talde gorria osatuta dugu. Orain talde urdineko elektrikariak ezagutuko ditugu, lagunok! Epe lehenengoa! Olatz Ruiz Pérez! Apolatz! Hori da patxada, neska. Arratsaldeon? Arratsaldeon. Zer moduz? Ondo. Ondo, bizikletara mateko asmoarekin? Bai. Ondo, ala behar zaitugu polita. Eta zure taldekidea orain bertan irakurriko dugu. Izena... David Ruiz Gil! Arratsaldeon, David. Arratsaldeon. Zer meriendatzen duzuzuk? Ea? Bai. Bueno, pentsatu zer meriendatzen duzun, eta gero kontatuko diguzu, Hemen talde gorria. Eta hor, hemen talde urdina barkatu, eta hor, talde gorria. Eta horreinik alikate hartuko dut, eta Pepitxori buruan sekulako zartako emango dio. Lagunok, berara txitzuliko gara, finalerdi antolatzera, gero arte, Kortozirkidoa, guazen. Arratsaldeon Bizkaia, comment ça va? Oh, hemen duzu ez zuen begien aurrean. Munduko diseinador oberen eta ospetsuena, Mary Saint-Laurent!
ikusi nahi alduzue datorren udaberrirako prestatu dudan galtzontzillo bilduma berria. Bai, seguru? Seguru? Ba, formalidade pixka bat, Ea, lehenengo gallumboa. Tamaina XXXLH JKI. Tamaina 225, 510. Top model Chiribitonius Apollonius. Salo beroa historia aurreko maniki ponposoari! Ez hasi purrustaka, Bereziki diseinatuta xaok, elefante baba jalentza! Errefortzatua gaixue, Puskarrekin ez puskatzeko ondo josia! Ergonomikoa, trigonometrikoa, aerodinamikoa, denetarik espeziala. Aurrera eta atzera jartzeko modukoa. Etzai gustatzen? Ba, erraxa, erantzi eta kamo, kendu gota. Ikusten, asko sobetoago, nire galtzontzillo ederra jantzita, espriptisa eginda baino, nudista. Orain, bigarren gallumboa aurkeztuko dizuet. Ezkontza egunetarako, jaunartze egunetarako eta hauteskunde egunetarako ezin aproposagoa. Batez ere solteroentzat. Top model txirrikote txotxolo flauta! Sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Sex bomb, you're my sex bomb. And baby, you can turn me on. Baby, you're a sex bomb, you're a sex bomb. You can give it to me when I... Bai, Txiribiton, bazekia terribikulua egiten ari naizela. Hau ez duk, zera Euskaldun zintzo eta jator baten piura, baina zein gozioak. Lasai, txiri, lasai. Behar bada hemen Euskal Herrian barregarri geratuko aiz. Baina, ire inguruan, oianean, tximinoen errege izango aiz. Aizak, mirri, esango diat, Desfileak montatzea oso ondo zego, baina hau gehiagizkoa duk, Gu bioi iseka egiten ari aizorain. Gezurra! Belaz. Txirri eta Txiribiton, mesedez, izatxarete konturatzen. Zuek, modelo izateko sortuak xarete. Horrelako gorputz lirainak. Horrelako giar sendoak. Irribarre garbiak. Berezko grazia, Michelin bat edo beste, baina, aixue, ipurdi masail sendoak. Eta gare, dimigitu egin nahi duzue, traidore alakoak. Tira, mirri, egia da gu tipo erakargarria garela, ni batez ere, Eta, gainera, begira, beste erakustaldi bat egiteko pres nago. Gire bai, Txiribiton? Baina, oraingoan mirri, gu biok aukeratuko ditugu erropa egokia. Lastima, tanga preziosuak nitian prestatuta, baina tira. Ba, begira, Pepitxorentzak ordeitzak, eta gu klasikoagoa gatxuk eta, Txiribiton, bazema.
seguru, kopiatu egingo diatela estiloa, Hauek, ez dute nortasunik, hortarako berezko grazia behar da, zerbait originala. Eta kontuz, txiribiton baldarra kapasa da hemen larrugorritan agertzeko, Horrek, zerexana emateagatik edo zer egin lezake. Eta txirri azken boladan, zintxan, baina okerrago dabil, Egun santu guztia, leku guztietan, ipurdia erakusten, Mirri, ze ez algatxuk aurkeztu behar? Aurkeztu? Ba, tira, bai, bestela lokarte ingo nauketa, zuekin bada, hemen desfile patetikoa, aspergarri mortala. Correquito como tú. Zer, Mirri, ze iruditzen? Zer zarete zuek? Sarita Montiel eta Carmen Sevilla? Ez, Mirri, ez. Euskaldun jator zintzo eta festa zaleak, Mira, ederki, Eta gainera izen artistikoa aldatu egin dugu. Maritxu eta Maritxu. Maritxu eta Maritxu? Eta ni nori izango nahi orduan? Argizeko motel, Bartolo! Maritxu, Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu. Amata izparentzat borru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurten godazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Maritxu, norazua zeder galantori. Iturrira Bartolo nahi batezu etorri. Iturrian zer dago? Ardo txotxurilla. Bilokerango degu nahi dezun guztia. Maritxu zure gana, biltzen naizenian, boza sentitutzen dut nere barrenian. Bartolo nik ere dut, atxekin hartu zen, urbilan uanian banazun laguntzen. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Goizian txokolatia, arratsalderdian koipatxu. Amata izparentzat borru saldata, zer horrek edaritzat juju. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Txori batek kantatzen du aritzadar gainean, bera ez tala ezkonduko aurten godazkenian, harto gari zekaliak merkez diran artian. Maritxu, goxo zale zerazu. Maritxu, bizitzen badakizu. Edabe magiko berria asmatu dut. Kirolarientzat pozima. Norbaitek probatu nahi aldu? Esan duzue, kirolari galantak izan nahi ospetsuak, famatuak. Ez? Bazuentzat okerrago.
apo bizarrak bota dizkion. Eta bixar-uxar. Eta orain, azukre pixka bat botako diot, gozatu ahal izateko. Ea... Kakazarra! Sarginok, debekatua daukagu, azukrea erabiltzea. Ta aztu egin zait, baina ez da berriro gertatuko. Momentua heldu da, baina badakizue, behaiek ezagutzea eta behaien lagun onak oso onak izatea gustatzen zaigula. Horretarako galdera batzuk egingo dizkegu. Adibidez, gure lehenengo partaideak Jeltxu Saiz izena du, baietz? Aizu, Jeltxu, ni badakiz zuretzako mutilak hobeagoak iruditzen zaizkizula lehiaketa honetan, baina zergatik? Indartsuagoak direlako. Nola? Indartsuagoak direlako. Indartsuagoak, Ara, eta aizu, gimnasiare asko gustatzen zaizu. Adibidez? Soka saltoan? Bai. Eta zein da zure errekorra? 16. 16! Tira, ez dago bat ere gaizki, Ia, gure bigarrengo partaideak Karmele Alaba izena du, ezta? Aizu, eta zuretzako nesak dira hobeak lehiaketa honetan, zergatik? Punteria ona duterako. Punteria ona daukagulako, ezta? Noski, aizu, eta zuri ze kirol gustatzen zaizu gehiena? Saskibaloia. Saskibaloia, ona zara? Bai. Ederki, neska, momentuz, txaloa behientzako! Primeran, eta ona hemen, gure talde urdina, eta lehenengo partaidea, nor da? David Ruiz. Ondo, David, aizu. Zer meriendatzen duzun jakin minez utzi gaituzu? Bokadilloa. Bokadilloa, kabara, ondo. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? Bagiratu aurrera, mesedez. Bokadilloa. Bai, baina zer da gehien gustatzen zaizuna? Animaliak. Animaliak, eta zergatik animaliak? Ze oso polita dira. Polita dira, hori da, arrazoia. Eta nor da neskatila polita hau? Olatzurri Perez. Olatzurri Perez, oso ondo. Zer izan nahi duzuzuk handitzean? Medikua... Medikua, ospitalekoa? Ospitalekoa. Bai? Zergatik? Ze operazioa gustatzen zaizu. Operatzea gustatzen zaizu? Bai. Niri ere bai, aizu, primeran. Ona hemen talde urdina, txalo bat berezako, mesedez. Eta gure tren maitea besterik ez da falta. Felipe!
Bai, Eitxu, zuzara lehenengoa, beraz, hartu lekua hemen duzu, eta hasi nahi duzunean, animo Eitxu! Hau bai, Eitxu! Primera gizea! Iaia, bi, osoki! Iru, Jesus, montera da martxa! Ere, ia, iaia! Ia ba, osoki! Sei, bizain! Ia, iaia, animo Eitxu! Zazpi! Sartu dituzu mote, dia orain Karmelen txanda da, Karmele, hortxe duzu lekua, eta hasi nahi duzunean, ia ba! Iaia, iaia sartu da! Bi, eki, animo Karmele, konzentratu lasai! Iru, ia ba! Animo Karmele, lau! Primeran! Hori hartu egin zaizuna. Animo Karmele, ia ba. Ia. Lasai, Karmele, lasai. Ederki, Karmelek sartu ditu, eta talde gorria bukatu duenez, eseri lasai. Bankuan, deskantzuzko bat hartu, eta guk talde urdinarekin jarraituko dugu, ia ba. David eta Olatzen txanda. Ia ba, David, jarri. Horrela zure lekuan, hementxe, hasi! Uepa! Animo, David! Primeran! Ia ba! Ia ba! Iaia! Hortxe. Ia! Bi! Haupa, David! Iru! Animo! Lau! Osongi! Iaia! Punteria moten! Izatu azkenean! Iaia! Sei azkenean, ez da batera gaizki, Eta orain, Olatzen txanda da, beraz, animo! Zure lekutik, hori da, ia ba! Bai! Bi, primeran! Erkeiztea, iaia Olatz! Upa! Haze indarren eska! Ia ba, jarritu! Haupa Olatz! Iru! Ia ba, talde gorriak hau egin du, Jeltxuk 9 sartu ditu eta Karmelek berriz 5, beraz guztira 14 puntu dira, txaloa behintzako ederki dute, Ondo! Eta bigarren finalerdian ikusi duzue Davidek 6 ikaskusketa sartu ditu, eta Olatzek berriz 3, 9 guztira, eta gu finalera pasatuko gara, eta gatozela motxila horiek, ederki, eta Olatzek eta Davidek opari zoragarria eraman dute etxera, eta zuen txalo azpezin hau. Noski, eta besterik gabe guk finalerako beroketa ariketa batzuk egingo ditugu, eta bere agatxe segituan intzuruko gara, Gero arte, agur! Oso ondo, guazen! Eta bigarrena, hementxe, orgenik. Eta hirugarrena, hemen. Eta orain amarena, Eta, bai, barrura. Aditua naiz, Amanita fascistoides! Berri begira! Gibel urdin berdea!
Champiñoin atletik xalea! Zoragarri. Mirri, haze txango dotorea egin diagun, Hoxe. Ontxo bildumaz zoragarri alortu diagu. Ja, ze guztera. Barakaldo utzi diagu, hilabeterako bat ere perretxikorik gabe. Erakutsi, txibiton, erakutsi. Zer? Galdu indituela? Baina, ez da... Ze arraio, Mirri, ze ingo dia hoen txiribiton? Igatik ez eskatzeko, beteta goela, Barrabás! Konstantinopla! Bingo! Kopilas! Berretxiko guztien aitona aurkitu dugu! Ase festa ingo dugu! Aizu! Goxaltzeko perretxikoak saltzan! Baskaltzeko perretxikoak plantxan! Eta faltzeko perretxikoak pilpilean! Rabatu lotxeari gabe. Txiribiton, xe jatorra, Berbaita dena egiten du. Onjo triste hau, ibaino askarragoa duk. Etzidak batere honik egin, de Montre. Normala, ez daukak batere estelorik. Utzi niri mesedez, Kopilas! Puzkarren errekorra egin diate, Ebakuntza egin beharko diate ipurdian, Ez gatza, ez mesedez. Hori ulertzen diat, tripako mina, perretxikoak katarroa saukak. Ze perretxikuta, txokuarta. Sarginok, gatza debekatua daukagu, azukrea bezala. Jopelas, arranopola, perretxiko hori, etzuan perretxikoa. Ez noski, ez? Graziana sorgina hauen eta guri ziria sartu nahian ibili duk? Eta nire abilesia eta inteligentziari esker, txiribitonek txiripaz frikimailua antzemandik. Eskerrak txiribitoni ikusi beharra zegoen nola bialdu dian pinguino baten tankeran, txirripitxarrapa. Pinguino baten eran asto baten antzera. Arre, astotxo! Astoaren abiada, astoaren abiada, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Arre, astotxo, biertolo sarako, handik zere karriko, norentzako,
astoaren abia da. Arre asto. Astoaren abia da. Arre asto. Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Vitoria, Vitoria, aurrantza dotoria. Bizikleta bat eta garaile bat, baina bi hautagai. Lehenengoa eta gorriz jantzita Jeltxu Saiz da. Mutilak hobeak direla pentsatzen du lehiak eta honetan hain zuzen ere indartsuagoak omen direlako. Eta bera ere oso ona soka saltoan. 16 salto egiten ditu jarraian, eta bera ikustea jende asko etorri da. Lander, Jon, Aitor, Adrian, Jone eta Uxue, beraz muskio izugarri bat behintzako, eta txaula berezueko noski! Ederki eta hona hemen bigarren finalista, Karmele Alaba Barakaldoko gurutzetakoa. 8 urte dauzka, eta bai matematika, saskibaloian jokatzea, Edurne Zuri pelikula, oso gogo ditu. Eta ea ondo esaten dudan, bai bere gurasoak, eta bere lagun, Mikel Estibaliz Iratxe eta Pedro agurtu nahi ditu, beraz, txalo zaparra bat beretzat bezere. Eta orain datorrera gure tren maitea, Felipe! Badatorrela, Felipe, guazen atzeruz. Eta begira, hemen txeduz zure lekua. Beraz, hasi nahi duzunean finalarekin. Iepa, bat, primeran! Iaba, oso ongi motel! Ia, ez da sartu azkenean! Iru, bai! Lau, ergi! Primeran zailtza! Ia, animo Jeltxu! Sei, oso ongi! Zazpi, eta... Epa, ia! Primeran, Jeltxu, oso ongi! Zazpi sartu ditugu guztira, eta orain iaba Karmeleren txanda da. Karmeleren txanda, hartu tokia neska. Hartu tokia, eta hasi nahi duzunean, haupa Karmele. Haupa Karmele. Iepa, ia. Animo neska. Lasai, ba. Venga, bantxa zitzala. Animo Karmele. Lasai. Bi barkatu. Bai. Osoki. Primera zagitza, Karmele. Animo Karmele, lasaitu, eta konzentratu. Oso no. Ederki ba, guztira beraz. Lau. Finala bukatu da lagunok. Etorri Jeltxu, bukatu dala. Etorri lasai motel. Ia bala, unok finala bukatu da. Jeltxu zazpi sartu ditu eta Karmelek berriz lau. Beraz, gure gaurko garaia Jeltxu da, zoriona. Oso no. Ia bapariak ondaden. Hemen txeditu. Eta Karmeleko pare gisa, erraketa polita eramango du opari, eta zuen txalo zaparra dau, bereta. Eta Jeltxu bentzako noski, bizikleta izugarria txaloa berentzako. Eta orain pasatxu bat ematera goaz Barakaldotik ezta, txirrinda hartu, raketa ere bai, eta eundoko eskursioa montatuko dugu, gero arte. Bagoaz korrika, guazen.
Zue, ez dira Mirri eta Txiribiton hor zuen artean eserita egongo, ez da? Begiratu mesedez. Badaude ala ez daude? Ez daude? Tira, hobeto. Hobeto, orain zita sekretu bat daukat Graziana sorginarekin. Eta hobe da, bestela enbarazu egingo lidateke bi xeapoto horiek. Gauza garrantzitsu bat eskatu behar diot Grazianari. Baina, Graziana enon da? Ikusi alduzue Graziana zue? Ez. Lagundu aldi da zue, begira. Graziana deituko diogu denon artean, baina ozenki, ea zugarro murditik ere entzuten gaituen, Ea, denok nirekin. 1, 2 eta 3. Graziana! Ozenago, asko zozenago, ea, 1, 2 eta 3. Graziana! Hori da! Bai, neu. Beraz, hau da disgustua. Etxeko lanak egiteko izango da, edo matematikak errepasatzeko. Ez, begira, eskaera garrantzitsu bat egin nahi dizut, Graziana. Zuk inoiz asmatu alduzu jendeak maite mintzeko edaberen bat. Badakit. Mirrirekin maite minduta zaude, seguro! Baizera, Doraemon katu kosmikoarekin, ara bestea. Mirrirekin ez bada, eta Doraemonekin ere ez? Norekin orduan? Nirekin? Armiarbaren bizarrak! Txirri, nire musu bat lortzeko ez duzu edaberik behar, Ze Kristo, trampa egin dit. Begira, Graziana, ni Maitanerekin nago maite mindua, eta ez zurekin. Maitane itxusia? Maitane potolo? Maitane horteroa? Ez, Maitane polita, Maitane liraina, Maitane ederra. Tira, gustu txarra daukazu, baina lagunduko dizut. Grasikola magikoa emango dizut, muxutrok. Gratis, de balde? Ez, muxutrok. Sudurraren puntan emango didazun, muxu eder baten trok. Zen nazka. Itxi begiak. Hau da muixo aspergarria. Soinu asko eta mami gutxi. Tira, guat, tarri. Hemen duzu grasikola magikoa. Honekin ziur konkistatuko duzula Maitane panpilin pausia hori. Lehendik ere nire jakinduriarekin ziur nago maite minduko nuela. Baina honekin errezago izango da, ez da? Seguru, honekin milizkatuta daukazu. Baina erne, norbaitek grasikolari gatza botatzen badio, sekulako katastrofea gertatu daiteke. Gatza botatzen badio? Tira, begira, gu orain dotore jartzeragoaz, Zuek denok ondo zaindu grasikola hau, eta ez dezela inork inola ere hemen gatzik bota. Konforme? Bai! Guazen ba. Guazen, etorri ona. Kaixo, kuadrilla! Tira, kaixo eta agur
Txiribiton eta biok, ondartzarako aseleko lekeitiora, hango neskekin ligatzera, eta gero xirri batzu, eta gero kurruskoskos. Pena Txiribiton, txirrik, porrusaldap, erraldoia prestatu dik berian datzeko. Ados, Txiribiton, probatu egingo diagu, baina tanto txiki batzuk besterik ez, Dieta mantentzea komeni zaigu, ondartzan gure tipoak ondo luzitzeko. Txiribiton, gaur arte naiz konturatu, baina tipo guapoa aiz gero, lerdena, cuerpo Danone. Txiribiton, zaila, baina uste diat irekin enamoratu egin naizela, horrela tontamentean. Hori bai, porrusalda honek gatz gehiago behar dik, Botako diogu gatz gehiago, bai ala bai. Bai, bai, hori xe bai ez. Ikse uste du pretzez horrek bai? Ederki listo, puturru de foie, Txiribiton. Eta orain, guazen biok patxara ederrean, eta jar gaitezen hortxe, elkarro beto ezagutzeko. Azaldu altzarete, tortolitoak, kontxo, enuen uste hain ondo konpontzen zinetenik, Bai, pareja de hecho. Posten hau bai, posten hau zuek elkarrekenen gustora ikusteak. Baina entzun, ni ere bikote bilanabil Mirri eta Txiribiton. Eta laster, grasikola honi esker, munduko pailazorik zorion zuena izango naiz. Ala bedi, señora. Ze, edango dut, ala ez dut edango.
Ez duzu eratea nahi? Honi esker zoriontsua izango naiz. Begira. Eta nori begiratzen diok bizigu horpegi horrekin, Deskuiduan nirekin maite minduta lagoi ere. Ez, begira, azalore bat, kiskurdun azalore bat, eta hitz egiten du gainera. Iri grano bat atera zain tripan motel, grano erraldoia. Txiribito, konturatu naiz, gugatik ari du barriz lertzen. Arrazoi, maite, arrazoi. Etziogu jaramonik egingo, Ez begiratu, ez ikusi, ez entzun. Kasurik ez, ni pentsa. Oh la la, maite minduta nago. Maite minduta? Guau! Xakiat! Maitan erekin nago gustatuta. Ez! Orduan norekin, Goinkaleko Leonorrekin ziur. Badakizu hau, zein melodramatikoa den plastamari hau bai. Ez, eta ez! Entzun arretaz! Politia du muturra, luze-luzea sudurra. Oh, Graziana! Zabaldu ezazu zure begien pertsiana! Oh, Graziana sorgina! Nire bihotzeko sardina! Iriton, kokolo txantxetan ari ginduan. Sasi guztien gainetik, laino guztien azpitik, zatoz Graziana, nazazu gerritik. Ze dotore etorrizaren markexa, ze polita! Ai, txirri, enuen zure gandik horrelakorik espero. Baina tira, ezkondu behar badugu, ezkondu egingo gara. Tori, oparitxo bat ekarri dizu? Zer nahi duzu, geltokia garbitzea, ala? Ez morroskito, hau egan egiteko da? Zugarra murdiko zure familia berria aurkeztu nahi dizu? Iafa! Txiribiton, polita da elkarrekin aserretzea, gero adiskidetu eta maite mendu alixateko berriz, baina triste naok, triste. Gure esklusiba xapustu egin zigutek, txirri sorgin batekin liatu duk, eta orain, inorkeztik gure maitasun historia unkigarriari buruz kotilatu nahi izango. Ez zigutek ordainduko? Arrazoi, Txiribiton, ez gaituk lekeitiora joango. Hemen geratuko gara iso, Belakaldon. Gure maitasuna sentitzen, xirri batzuk egiten, eta korroskoskoz. Bai, arrazoi, intimitate pixka bat behar dugu, Barkatu, segundu bat, piztu argia meserez.
Aizue, deskuiduan Graziana eta nire arteko maitasunak funtzionatzen ez badu, zer egin behar dut? Dibortziatu, Txirri Merlin, dibortziatu! Lagunok, berandutzen ari, ikusi duzu, Pepito? Segure duzura ikusi? Joan beharra daukagu, aizue. Ai, mutil lerdoa, Felipe martxan jarri behar dugu eta auskalo non da bilen orain. Barkatu, Andereño, barkatu. Bai? Barkatu, baina lerdoa ditu aldiozu Pepitxo jauntxi tagurgarriari? Bai, antzeko zerbait, eta lerdoa ez balin bada, txotxoloa. Txotxoloa? Berandu dabil eta Feliperi puntual ibiltzea gustatzen zaio. Ja, beraz, bera gabe ez duzue trena martxan jarri. Normala, bera da makinaria. Orduan argi dago Pepitxo jauna ordezka ezina dela. Oraingoz bera da makinari bakarra. Mutiladoretsu hori beharrezkoa da geltokiak ganoraz funtzionatzeko. Bestela, akabo. Tira, ez da gita inbesterako da, baina zuk ala badiozu. Pepitxo da geltokiko harima, trikitraka trikitroneko indarra, taldearen bihotza, adimentsua, langilea, jatorra, euskalduna, guapo demonioa, pertsona ona, eta batez ere, bere lagunen laguna. Bai, senyora Pepitxa, dudaik ez. Ara gustora jarraituko nuke zurekin izketan, baina martxa egiteko ordua da. Agur. Baina nola, ezin duzue Pepitxo gabe Felipe martxan jarri? Deskarrilatu egingo duzue? Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Merkurio gaixoak alkondararik ez, nik badaukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, Laura dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Thank you.